Scott, pues hori, egiten dugu beti hasieran pixkat hola sarrera moduan, eta gero Oso ondo. prest gaudenean laguntzen diguzu. Ongi bidea. Ongi bidea. Elurra topatu duzu? Elurra? Elurra topatu duzu? Pixka bat. Bai. Baina normala da. Claro, normala da bai. En fin, hasiko gara, lagunduko idazu klaketa egiten hasteko. Davidek krono jartzen duen momentuan, ja martxan dago, ezta? Hortxe bertan ikusten da primera. Venga, 3, Bat. Jaso solasean, Euskal Erreferenteen podcasta. Bueno, ongi etorria gure 6. podcastera, eta gaur Euskal Erreferente bat dugu, eta momentuz ez da agian oso ezaguna izango zuentzat, baina ziur naiz, eta ziur gara Jaso ikastolan, ezaguna ere izango dela hurrengo urteetan. Ongi etorri, Scott Zúñiga jauna. Eskerik asko. Zer modu zaude? Oso ondo, eskerik asko. Hemen nago eta prest nago eta posten naiz. Oso ongi. Bueno, Scott, uste dut lehenik eta behin kontatu behar dioguna gure entzulegoari da zu nor zaren eta nondik etorri zaren. Kontatuko diguzu pixka bat? Noski, ni estatu batuarra naiz. Noa? Mexiko berrikoa naiz, Mexiko berrian jaio nintzen, baina Utah hasi nintzen. Badakizu non dagoen. Bai, Salt Lake City. Hori da. Hor bertan gozinen? Hori da. Bueno, Salt Lake City ez nola esaten, iparraldago, bai. Nire herria izena, Ogden izena du. Ogden? Bai. Ez da urruti Salt Lake City. Ez que Salt Lake City egon da bikote famatu bat, Stockton eta Malone. Saskibaloia gustatzen zaigun ontzat. John Stockton eta Karl Malone izan dira. Bai. Nik esango nuke historiako pick and rollik oberen agian. Nire historia rock and rollik? Pick and roll. Saskibaleko terminologia. Pick and roll. Stockton to Malone. Stockton to Malone, pick and roll. Hori da. Oso garrantzitsua da Utah. Denak badakizu Stockton to Malone eta Utahko historia oso garrantzitsua da. Oso ongi. Bueno, konta iguzu nola iritsi zinen ez nor zaren eta Utah hasia eta zer hori da. gehiago? Eta duela hogeita ipiko urte bat, duela hogeitu urte Cadizen, Andaluzien bizi nintzen. Osea, joan zinen Utahtik Cadizera. Hori da. Zergatik? Gaztelanez ikasteko. Muy bien. Eta han ikasi nuen nire abizena Zúñiga euskaldun jatorrikoa zela. Izan dugu hemen familia bat, Zúñigatarrak. Bai. Hori da, Nafarroakoa da. Eta zenbat eta gehiago ikasi honi buruz euskara, gero eta gehiago ikasi nahi nuen euskara. Zeona. Eta geroztik nire helburua da euskara ikastera. Eta Cadizetik noiz etorri zinen Donostira bizitzera? Ez. Nola esaten da, volví a los Estados Unidos. Bueltatu zinen estatu batuetara? Bueltatu nintzen estatu batuetara, eta duela urte bete etorri nintzen Euskal Herrira euskara ikastera nire familiarekin. Osea, denak batera, ekarri zenuen familia guztia motxilan, eta esan zenuen... Goazen. Ni motxilen eta... Euskaraz ikastera. Goazen. Nola esaten da midlife crisis bat. Ja. Batzuetan... 40 urteko krisi aldi famatu hori. Jende batzuetan autoak erosi dute. Zatu motoak, ez? Hori da, baina ni euskara ikasi nahi dut. Ze krisi polita, ez? Bai, krisi oso polita da. Bueno, aizu, politena da. Bai, zalantzari gabe, balia badizu hizkuntza bat ikasteko, primeran. Beraz, euskarara iritsi zinen, Cadizen norbaitek horri zure abizen euskalduna zela esan zizulako. Bai. Eta gero, zenolako hausnarketa egiten duzuzuk Utahn zaudenean, ez, familiarekin, eta emazteari esaten diozunean, edo ez dakit senarra daukazun, emaztea ez dakit, zure bikotari esaten diozunean, aizu, bagoaz, edo joan nahiko nuke, Euskal Herrira bizitzera euskara ikasteko. Zein da lehenengo xoka hor emaztearena edo bikotearena? Horregatik nire emaztea hizkuntzalaria da. Eta berentzat hizkuntzak oso garrantzitsuak dira.
Horregatik, batzuetan ingelesez hitz egiteko dut, barkatu. Don't worry. Don't worry, okay. I will translate. Nire maila euskeraz gutxi dago. Baina, ostras, oraintxe bertan ze maila daukazu? Urtebete, daramatzat. Urtebete? Bai. Urtebete daramatzat euskaltegien eta hemen. Baina niretzat euskara oso garantzitsua da horregatik atope nago. Atope. Bai, Eta bai. hemen Euskal Erreferenteen podcastera ekarri zaitugu. Begira. Guretzako Euskal Erreferenteak ez dira bakarrik ezagunak diren pertsonak, baizik eta ere euskararekiko zerbait egiten duten pertsonak. Eta miresgarria da, baina oso miresgarria, guretzat zuk egiten duzun eta egin duzun bidai hori, ez? Bidai, eta ez ari naiz fisikoaz, baizik eta bidai pertsonal horri buruz, ez? Bai. Nire emaztea esan dit, begira, what you are doing, zaila da. Egiten ari naizena zaila da. Bai, euskaraz eta dena. Ez da zure maila euskaraz. Zure maila baxua da, baina niretzat bizitza laburra da. Eta presnago denentzat. Ostras. Bueno, eta ze desberdintasun topatu dituzu kulturalak, Estatu Batuak eta Euskal Herriaren artean? Bueno, adibidez, Estatu Batuetan pixka bat desberdina da, horregatik Estatu Batuetan hemen Euskal Herrian familiak nola esaten da stay close together. Komunitatean. Bai. Eta Estatu Batuetan elkarrekin egoten direla esan nahi du, bai ez. We are more spread out. Ja, individualagoak direla eta ez, zuek esan nahi duzu bakoitza bere kabuz bizi dela gehiago, ez? Hori da. And we move far away for work or to chase a dream. Esaten dute, mugitzen direla lan egiteko urrutira edo amets bat lortzeko. Like me, for example. Bere kasuan, ez? Esate baterako. Nire kasua da. Eta baina antzekotasunen bat egonen da, topatuko zenuen, ez? Zerbaitetan hizkuntza aldetik oso desberdinak dira, baina badituzte amankomuneko gauza batzuk. Estatu Batuetan gu oso orgullosos de nuestra nacionalidad. Bai, oso harro daude haien nazioaz. Euskaldunak bezala. Bai, claro, eske horrela da. Bai. Eta egia da, hemendik edo behintzat Euskal Herritik askotan jasotzen dugun irudia hori dela, ez? Estatu Batuarrak zaretela oso zuenak, oso Estatu Batuak, eta mundu guztia dago zuen azpitik, eta hori da askotan erakusten dena kanpotik, ez? Baina gero egia da, kasuz kasu hartzen baduzu, zurea bezalako kasuetan, guztiz kontrakoa, ez? Etorri zara ona, esan ez, ostras, hizkuntza txiki bat ikasi nahi dut, zergatik nire abizena bertatik datorrelako, eta miresgarria, erabat. Eskerik asko. Noiz ikasi nuen nire abizena euskal jatorrikoa zela zerbait ikutu nire bihotza. Eta I knew I wanted to learn euskara. Eta berak jakin zuen euskara ikasi nahi zuela. Bizitzan. Ze ona. Eta para conectarme a mis raíces nire arabasoa. Bai, bere arbasoetara eta bere sustraietara konektatzeko. Raíces sustraiak, oso hitz polita da, nire gustatzen zait. Gehitu beharko zenuke zure hitz gogoko eta sustraia. Nire hitz gogokoena? Bueno, nahi baduz. Barkatu ez dut ulertu. Gero galdetuko dizut horri buruz, baina sustraia hitzaren niri oso polita iruditzen zait. Bai. Bale, baina honetaz gain zu musikaria zara, bai. Ez? Eta musikari bezala baduzu bilbide bat, eta eman dituzu zure kontzertuak Texasen, Austinen, ibili zara beste hainbat lekutan, eta orain hemen, ez dakit hemen hasi zaren jada kontzertuak ematen? Oraindik ez, baina laster kontzertuak egin nahi ditut, baina joan den astean. Urtean, barkatu. Datorren barkatu, joan den pasadoa da. Horren izaude, produkzio prozesuan, ez da? Bai. Orain grabatzen ari naiz, nire abestiak grabatzen ari naiz, eta bideo klipak egiten ari naiz, eta datorren urtean
kontzertuak hasten nahi dut. Ematen hasi nahi Ematen esan nahi Eta dut. horretarako nik uste dut ere, eta honi buruz hitz egin genuen zurekin ez, gaur egun sare sozialek kriston garrantzia dute prozesu Bai. horretan, ez? Osea, artista izan Bai. behar zara musikari, konposatzaile, eta gainera Eta gainera TikToker, Instagramen, YouTubeen kreadore ere bai. sortzaile. Dena. Eta orain momentuan oso garrantzitsua da denak jakitea. Dena jakitea. Bideografia, abestia idaztea, dena. Ezinbestekoa da jarraipen bat egitea zure eguneroko prozesuari, ez? Eta registratuta uztea nonbaiten, ez? Hori da. Berdin zaite Spotifyn kanten bitartez, YouTubeen... Hori da. You have to know marketing, videography, recording, writing, publishing. Esaten du multitaska izan behar zarela, Multitasking. Publizitatea jakin behar duzula, marketina, grabaketa, osea, denetari jakin behar duzula pixka bat gauzak egin izateko. Baina polita da ere bai horregatik dena posiblea da, baina dena Baina nik uste dut, artisteoaren mundu hau gustatzen zaigunoi, berdin diola, zertan ez, berdin zaizu bideoa editatzen, musika sortzen, baina nolabait, gauza guztiak, sormen gauza guztiak konektatuak daudela, ez? Bai. Sorkuntza prozesuak. Errepikatu mesedez, barkatu. Bai, noski. Diot, sorkuntza mundua sortzea gustatzen zaigunoi, berdin dio musika, berdin dio antzerkia, berdin dio poesia. Azkenean, sorkuntza mundu guzti hori konektatua dagoela, eta berdin dio bideoak egin, berdin dio musika sortu. Hori da. Gustatzen bazaizu sortzea, sartzen zara mundu horretan, eta azkenan denetarik ikasten duzula, ez? Hori da. Ados nago. Nire ustez, I think I understand what you said. Barkatu. Uste du lertu duela nik esandakoa. Bai. Baina, bai, nire ustez, then you have to know everything. And it's more like now in this time, you have to be a content creator who also plays music. Not a musician who maybe does some videos. The opposite. Esaten du, orain, askotan izan behar zarela gehiago, eduki sortzaile bat musika egiten duena, musikaria bideoak sortzen baino, ez? Olako zerbait. Bai, zeren, gainera denok dugu erraminta bat eskuetan, mugikorra, ez? Denok erabiltzen dugu, eta egunerokotasunean geroz eta errezagoa da content creator izatea. Content creator izatea, hori da. Bueno, eta badago gozatxo bat, oso gero entzungo duguna, baina, ostras, euskarazkoa adesti bat idatzi duzu. Eskerik asko. Zara. Batzuetan niretzat zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Pixkanaka nire denbora hartzen ari naiz euskararekin. Eta egunero hitz egiten dut nire lagunekin, nire amaztearekin, irakaslearekin. Eta abesti bat idatzi duzula esan nahi dut, ez? Postasuna. Postasuna nire euskarazko lehen abestia da. Eta, in fact, nire lagun, Asher Iturriza izena du, itzuli du nire abestia inglesetik euskarara. Eta kolaborazioa egiten dugu elkarrekin. Eta, okay, it's like this, let's change that. Because we had to find the perfect compás, ritmoa, dena. Sonoridadea, ez? Sonoridad, cómo funciona. Orduan, nothing is ever translates perfectly, but you have to find the nice poetic heart of the song, bihotza. Bai. Esaten du, bere lagunarekin, ez, itzuli dutela kanta, eta itzulpena ez dela agian erabat zehatza, baina bai kantaren arima eta puntu poetiko hori bilatze aldera, aldaketa txiki batzuk egin direla, originaletik horretara.
Eta, bueno, pues, nik ez dakit zuri, baina niri gustatuko litzaidake kanta entzutea, ez dakit aukera dugun, izango dugun. Bai, orain? Orain. Bueno, goazen. Animatuko gara. Jarriko dugu mikroa, hemen, gitarra, ni esker David. Gitarra ditatik. Warm up. My warm up, please. A ver. Barkatu nire letrak hemen daude Ez ere bai. eskatu, normala da, hasieran ikasten ari zara, eta... Venga, primero nor. Kasuan. Ok, jarri zu eroso zaude lekuan, ez eskatu. Hori da. Mikroa hor. David irudian ongi sartzen da. Bueno, ostras, kontzertu pribatua, Pribatua, Kontzertu pribatua, ze gutxitan, holakoak. Guazen. Bueno. Hau da nire euskarazko lehen abestia, eta postasuna izena du. It is inspired by an experience I had when I was 15 years old. Inspiratuta dago berak 15 urte zitueneko garai batean. And it's about being vulnerable. And Repeat, please. The song is about being vulnerable and letting go of your fears and being open to just express yourself, your emotions openly. Bale, esaten du, kanta, bere, zure emozioak kudeatu eta zure emozioak zabaltzeari buruz hitz egiten duela eta vulnerable izatearen edo horri buruz hitz egiten duela. And when you open yourself, that's when you find true joy. Eta benetan zuzeu irekitzen zarenean emozionalki, orduan benetan postasuna topatzen duzula. Hori da. Entzun dezagun postasuna, Scott Zunigaren eskutik. Eskerrik asko. Venga, pasa. One, two, three, four, lasai gaude hemen. Zapai hontan pozaroa lortzen. Egia esan behar nizun, eskutik helduta zu zoaz lehen. Nere ikarak minedo kalte. Sekretua biluztu didate. Koba zulotik ateraz, lortu zeruan zure lekua maite. Izan naia bihurtu alnaiz. Ala horrexek izutuko luke. Wow, superbolita. Eskerrik asko. Ze ongi, ze ona. Ostras, eta baduz asmorik euskal kanta gehiago idazten jarraitzeko? Bai, asko gustatzen zait. Nire euskaldun abeslia gogokoena zaila da, baina oraintxe zetak da. Talde gustokoena. Bai.
da nire Pellorekin. gustukoa dena. Ona da. Baina asko gustatzen zait Mikel Laboa eta Klasikoak. klasikoak, baina asko gustatzen zait ere bai Xiberutz, reggae, baina oso polita da Egia bera esan da, musika. euskal musikak orain, komentatu izan dugu podcast honetan behin baino gehiagotan, oso osasun ona dauka. Bai, Oso osasuntsu dabil, bai, horreko du. barkatu. Eta uste dut, oso gauzak oso ongi egiten ari direla, eta hor, Bai. igual zetak dugu ez, bulego ditugu, lehenengo Bai. lekuetan izaro, Bai, ditugu izan. Olat Salvador, beste, Bai. hor tiratzen ez, pixka bat, karrotik, eta egia esan da, hor, etorkizunen igual zu ikusiko zaitugu, ez? Espero dut. Espero dut. See, if I want to do music with them, is that what you're saying? Bueno, edo zu egongo zaren, hor ere euskal musikaren erreferente bezala. Bai, espero dut. Beste abestliak egiten nahi dut, egin nahi dut, etorkizunean, datorren urtean barkatu, eta pixkanaka abesti eta euskeraz get better at both of them. Beste egintza eta euskara hobetu batera eta saiatu horretan sartzen, ez? Bai. Eta esaten zenuen, gustatuko litzaizuke kolaborazioren bat egitea Noski. euskal abeslariren batekin? Noski. Hombre, nire ametsa da zetakekin kolaborazioa egin du. Egitea, hori da. Hori da zetaken kamaran, badiozu peiori esan zerbait, bidaliko diogu. Esaten badiozu peio, animatu zaitez. Zetak, guazen, ni prest nago zurekin kolaborazioan egitea. Ondo? Hombre, primera. Hau zuzenan doa zetakentzat, osea, iristen zaio bai, bere mugikorrera zuzenean. Bueno, zergatik zetakekin. Nire ustez, asko gustatzen zait bere artea, eta nire ustez, what he is doing with Basque culture and history, the past, mixing it with a modern sound in his art, is very mindful and thoughtful. Berak, esaten du, zetak dela bela talderi gogokoena, hain zuzen ere, ari delako nahazten euskal kultura, eta antzinako kultura gaur egungo soinu modernoekin, eta ari delako hurbiltzen kultura hori, entzulen gana, ez? Eta berarentzat hori oso pentsatzeko ematen diola, eta oso importantea dela. Oso ongi. Eta orduan, euskaraz ikasten, zein da topatu duzun zailtasunik edo erronkarik handiena? Zer da erronkarik? Erronka, challenge, your most, the biggest challenge you have learning Basque. Basque? Yeah. Euskara. Nire ustez, finding people to speak with in the streets. Kaleetan topatzea hitz egiteko jendea, ez? Hori da. Egia da gaztelera asko entzuten dela askotan, ez? Kaleetan eta zoritxarrez hori igual hezkuntzatik ere, ikastoletatik eta aldatu dezakegun zerbait dela, ez? Yes. This is why I started doing TikTok. Hau da, horrexegatik hasi zen TikTokak egiten. In TikTok Live, I was just speaking euskera. Bera euskaraz TikTok live hoietan edo zuzeneko TikTok hoietan euskara hitz egiten saiatzen dela. And then people would respond to me immediately with answers of like, nola esaten da euskaraz, eta berak galdetzen duela zuzenean, ez? Nola egiten den eta nola esaten den zerbait euskaraz eta jendeak erantzuten diola. Hori da. So I found more people on the internet ready to speak euskera with me than I did in the street. Topatu duela jende gehiago euskaraz hitz egiteko prest interneten, bere kaleetan baino askotan esaten du ez. Baina egia da, Donosti, badaudela lekuak ez horretarako, euskaltegiak, noski, ez? Baina kalean ere, jende askok euskaraz mintzatzen da naiz eta igual lehenengoz gaztelera entzun, ez? Bai. Igual oberaz. Pertsonaren arabera. Adibidez, eta orain asko hobeto euskaraz hitz egiten dut,
arrazagoa da, lehen baino. Orain, I force myself more. 'Cause Bortxatzen du bere burua gehiago, ez? I'm more confident with my euskera. Eta konfiantza gehiago du bere euskararekin. Eta akats asko egiten ditut. Baina eski egin behar dira, akatsa. Bai, baina ez da garantzitsua, Ez da, nire ez da. ustez. Hitz egitea garantzitsuagoa da. Dudari gabe. Eta horrela ikasten da, ez? Hori da. Crash to learn. Crush to learn. Baina not everybody is the same, and that's okay. I think it's important to learn language your own way. Bai. For me, I'm more outgoing. I have kind of an extroverted personality. Ja, ematen dizula, bakoitzak bere moduan ikasi beharko lukela euskera, ez, esaten du, eta berak, adibidez, badela, ez, irekia, ez, jendearekin hitz egiteko, eta bueno, extrovertidoa esaten du, eta, bueno, berari horrek laguntzen diola. And my personality is sometimes good, sometimes bad. I speak before I think. Berak hitz egiten duela pentsatu baino lehenago. Baina uste dut ez zarela bakarra, niri askotan ere gertatzen zait hori. Bai. Baina nire emaztea, she thinks and then speaks. So she's like, muy zinti. Bere emaztea justo kontrakoa egiten dela. Lehenengo pentsatu bai. eta gero hitz egin. Hori da. Bueno, bai, hori gertatzen da. Izaera desberdinak dira, eta hola, bueno, konta iguzu, zuretzat txoke kultural bat, edo nolabaiteko talka kultural bat egon da, ez? Bien artean. Zer da gehien gustatu zaizuna mundu euskaldunetatik? Euskera, Hizkuntza. hizkuntza lehenengo, eta gero barkatu ingelesez Lasai. eksplikatuko dut. How encouraging people are with me to learn euskera. Ze motibatua dagoen jendea berari euskararekin laguntzen. Ingelesez hitz egiten dut, frantsesez eta gaztelanez hitz egiten dut, baina euskeraz dena egingo gogor, segi horrela, Animatzen guazen zaitezte. animatzen dut. Zerbait baldin badugu euskaldunok, nik uste dut dela gure hizkuntza zaintzeko nahia, ez? Edo gogoa. Bai. Estatu batuetan ingelesez hitz egiten dugu, baina ez da our personalita. Izaeraren parte. Ez. Baina hemen, bai, euskaldunak zarete, euskaldun oso garrantzitsua da. Hor badago zuentzat. nik uste dut gauza garrantzitsu bat, eta da, karo, ingelesa da ez inposatzen, askotan kanpotik datorkigun hizkuntza bat ez hemen, esaten digutena, hau ikasi behar duzue, ona delako munduan zehar ibiltzeko. Eta da, edatua, eta da, igual kapitalismoaren, eta beste balore batzuekin bat egiten duen hizkuntza bat. Eta aldiz, euskarak egiten du minoritarioak edo gutxituak diren pertsonekin eta taldeekin egiten du bat, eta sentitzen gara pixka bat behar horretan, ez? Txikiak den mundu hori erakusteko eta bere indarra erakusteko, eta orain musikaren bitartez, beste gauza askoren bitartez ustutari garela. Bai, ados nago. Nire ustez, euskera, because of my roots, I'm interested in it. Not everybody will be, as much as I am, obviously. Apparently. Claro, berak esaten du, mundu guztiak ez duela zertan egon behar interesatuta euskaran, berak dagoen bezala bere jatorriaren gatik, ez. Eta, Jutan bizi zinenean, aukera izan zenuen bertan euskararekin harremanik izateko. Hau da, euskal etxeekin, edo ezakit Jutan badagoen euskal etxea, badakit Nuevo Mexikon badagoela, Santa Fen, badaudela Denverren, badaudela leku desberdinetan badaudela euskal etxeak. Baina Jutan badago? Jutan, orain bai. Baina noiz bizi nintzen Jutan ez nekien. Baina orain badakit euskal etxean badago Salt Lake Cityen, eta Utah oso garrantzitsua da euskal historioa estatu batuetan, horregatik Ogden, Utah, nire herria is where the Intercontinental Trail, the railroad met, where they connected the railroad from the Atlantic Ocean to the Pacific Ocean. Bale, berak esaten du bere herria dela
nolabait tren interkontinentala elkartzen zen lekua. Eta oso garrantzitsua zela zen lotzen zituen, bai Europatik etortzen ziren pertsonak. So the first time in the world that a train system connected two oceans was in my city, Ogden, Utah. Osea, eraiki zuten trena alde batetik, bestetik, eta konektatu zen Utahn bere hirian. And when the first Basques immigrated to the United States, they all stopped in Ogden, Utah, my city. Claro, euskaldun guztiak estatu batuetara migratzen zutenen hartzai bezala lan egitera, ez? Iristen ziren, bere herri askotan gelditzen ziren bertan. Eta, before they went to Idaho or Nevada or California. Idahora, Nevadara edo Kaliforniara joan baino. So historically, it's important for that reason, because it was a destination. Stop. Nolabait, helmuga bat izaten zelako, ez? Pertsona horientzat, eta garrantzitsua dela euskaldun imigrante horien historian, ez? Baina noiz Utahn bizi nintzen ez nekien. Hemen ikasi duzu. I learned it all here. So when I go back, I'm going to explore. Ze ona. Baduzu asmoa bueltatzeko Utahra? Bai, nire gurasoak bizi nola esaten? Bizi dira Utahn. Bueno, eta orain hemen daude, ez? Zona goker. Bizitan. Bai. Orain ez, baina oraintxe ez, baina joan den iean, bai. Egon zen joan den iean hemen. Eta euskara ikasi zuten pixkatxo bat? Bai. Euskara ikasten ari naiz, nire izena Cheryl da, nizko Toni naiz. Oinarrizko gauzak, ez? Bai. Zongi. Bueno, eta orain, sare sozialen munduan sartuko gara pixka bat, ez? TikTokaren munduan, eta izan duzu hor anekdota bereziren bat, TikTokekin, edo zure zaleekin, zerbait hola gertatu zaizuna desberdina zerbait kontatzeko? Nire bizitza? TikToken eda sareetan, ez? Ikuslego edo entzulegoarekin, izan duzu hartu harremana izan duzu, ez? Zuk hitz egin, haiek zuri erantzun, anekdota bereziren bat, something that happens to you in TikTok with Basque people that could you say, oh, that's something that is special for you? Yeah. I felt lots of love from the people when I'm learning. It's really crazy. Oso eroa dela zen amodio asko jaso du eta maitasun asko jaso du pertsonen bitartez ez TikToken. And this is something I've never talked about. So, because, all my videos are in TikTok or in euskera, and so my level is really basic, so I can't really express myself. Bere bideo guztiak euskaraz, orain euskaraz direla, baina oso basikoa dela bere euskara esaten du, eta ez nago ados, zen oso ongi hitz egiten du euskaraz, baina hori oso oinarrizkoa zela eta hasieran kostatzen zitzaiola espresatzea, edo adieraztea. But I've learned other languages, like I said, Spanish, French, Arabic, and this was all in the streets with people and in a classroom. If you want to say that, translate. Repeat, please. Every time I learned a new language, yes. It was in the street or in the classroom. Ikasten zuen bakoitzean hizkuntza berri bat, zela normalean, klasean, edo kalean, bueno, jendearekin harreman horretan ez, baina sareetan ez. Yeah, but this time it's completely different because I'm learning language on the internet to hundreds of people that I can't see. Berari dela ikasten oraintxe bertan, interneten bitartez, ikusi ezin dituen 100 pertsonekin. Eta hori kuriosoa da, ezta? Also curioso. And I'm using technology to learn language for the first time. Lehenengo aldiz teknologiari da erabiltzen hizkuntza bat ikasteko. Eta hor, badago gauzak oso berezi bat, ez? Euskal komunitatea sareetan ari dela handitzen. Geroz eta jende gehiago dago euskaraz edukiak sortzen. Esate baterako, gure podcasta edo beste asko. Yeah, and so what I notice is, it feels like when I'm out on the street trying to speak euskera, it's like, anybody? Nordabilo, hemen dago. Euskaldu bat. Baina, TikToken interneten, itxasua da. Notifikazioz josita. Bai. It's like an ocean of love. Keep going, we love you, keep going, keep speaking. Don't stop.
and it's crazy, but it's amazing because it's a different way. Erokeri bat dela, baina dela harrigarria, ez? To me, it's like learning language in the modern world. Ja, ze ona. Oso ongi, bagoaz poliki bukatzen eta baditugu gaur gonbidatu berezi batzuk, Oso ondo. galderatxo bat egin nahi dizuten. Goazen. Bai? Eta entzun dezagun, aber zer kontatzen duten, eta Bai. zuk saiatu erantzuten haien galderari, bale? Bazen. Kaixo, Eskot, gu Unai eta Gaizka gara. Oso ondo. Zuk egingo duzu zerbait jakiteko zein izan zen zure arbaso euskalduna? Oso ondo. Ulertu See, duzu? if I know something about my Your ancestors. Yes, that's Yeah. right. It's your Basque ancestors. Yeah. Dakit zuniga herri txiki bat hemen Nafarroan mugian eta Alaba eta Nafarroa Araba eta Nafar artean, bai? bai. Justo en la frontera, right on the border, mugan dago. Eta kanpezu ondoan dago. Mhm. Eta han nire abizena azten du. Zuniga, eta I don't know how to explain the history in Euskera. Yes, explain in English, I will translate. Yeah, but it comes from, I think, Basinega. So where Bazinagatik omen datorrela, yes, bai. so where the mountain meets the valley. Ez da ni. mendia, bai, mendia arana elkartzen duen lekua. Hori da. Eta euskeraz estuinaga hasi du nire abizena. Estuinaga hasi zela bere garaian, Hori da. abizen hori, ez, hortik datorrela, Eta orain zuniga da. eta haren zuiniga, joan dela aldatzen, ez, denborarekin. Baina ez dakit noiz nire arabasoak Emigratu zuten. emigratu zuten. Mhm. Ez dakit, baina ikasi nahi dut. Oso ongi. Joango zara deskubritzen zein den Bai. zure zuaitz genealogikoa, ez? Hori da. Aha, Mhm. oso ongi. Ba, beraz, Baina erantzuna da. galdera onak lagunak eskerik asko. Beste galdera bat nahi duzu? Bai. Ikasleen beste galdera Bai, bat dugu bai, ere, oraindik bai. ikusteko, Mhm. bale? Hau da, Kaixo, Eskot, gu Joar eta Naitz gara. Nola sentitu zinen zure laguna esan zizunean zure abizena euskalduna dela? Mhm. How did I feel when I found out my last name was Basque? yes. Nire aitaren familia Mexikokoa da, nire ama Eskoziakoa da. Horregatik, nire bizitzan zaila izan zen jakitea de donde, where am I from? Nongoa den. Nongoaren. I wasn't American, but I wasn't Mexican, and I wasn't Scottish. Ez da eskoziarra, ez da amerikarra, ez da mexikarra. Mexicarra. So for me, I thought, when I learned my last name was Basque, I was like, this is maybe something I can Your answer. connect to, like going back to the beginning. Well, I don't know where I'm from, let's start over. Claro, esaten zuen, lehenengo aldiz, jakin zuela bere buruan zuen batiburri horretan nola bapatean deskubritu zuen amerikarra, ez mexikarra, ez eskoziarra, agian euskalduna zela bere jatorria eta zerbait ukitzu ziola, ez, bere bihotzean. So I think for me, it's interesting because when you see me, you're looking at somebody who's on a journey, who's drawing a circle all the way back to the beginning. And I think this helps people understand why I'm so excited to learn euskera. Claro, eta horrek izten duela zirkulo bat, zeren berari ematen dio jendeak pentsatzeko, jendeari ematen dio pentsatzeko, berari dela zirkulo bat izten, eta bide horretan, zergatik dagoen hain ilusionatuta euskara ikastearekin. Oso ongi. Bale, bukatzeko, bidatu guztiei bi galdera egiten dizkiegu. Oso ondo. Lehenengo, zein da zure jaso momentua? Jaso momentua, deitzen diogu, zuk jasota duzun momentu bat bizitza osorako, edo igual da eguneroko kafea hartzen duzun momentua hor zu bakarrik etxean, lasai, edo zein da your jaso moment, the moment that is special for you, a moment in your life that is special for you. Anywhere, any moment. Wow. Well, the most important is when my son was born. Garrantzitsuena bere semea jaio zenean. When you see
him for the first time, it's like people can tell you that this is going to be different, but you don't know until it happens. Jendeak esan diezazuke hori zerbait harrigarria dela, baina gertartu arte ez duzu benetan sentitzen, eta ados nago zurekin. Yeah, because this is the moment where time stops. And you take a picture in your mind, and that's... Momentua hori dela, benetan apurtzen zaituen momentu bat, eta batean dena aldatzen den momentua, ez? Nik uste dut, aitak egiten garela aita, aurra jaiotzen denean, ez? Amak egiten dira ja, nabaritzen dutenean barro, baina gu jaiotzen denean egiten gara aita, ez? Hori da, ados nago. Bai, eunuko egun. Osongi. Eta ja, bukatzeko, test azkar bat, bale? Erantzunak, azkar erantzuteko. Euskarako hitz gustokoena. Noski. Asko esatea, gutxi esatearekin. Noski. Bai, noski. Asko gustatzen zait hitza. Pintxoak ala hamburguesak? Ni oso estatu batuarra naiz, hamburguesa. Ja, hamburguesa. Agian hamburguesekin egindako pintxo bat. Bai, pintxo hamburguesa txikia polita da, baina ez da hamburguesa. Vale, kontzertua antzoki batean, antzoki batean intimoa, ala estadio bat beteta. Konzertua intima desberdina da. Konzertua intima, antzokia txikia, niretzat politoagoa da. Zure inspirazio iturria? Who is inspiring you, or your source to inspire? Ez dakit, zaila da. One person, persona bat? Or something, or nature, or whatever. I think my inspiration comes from my dreams. Bere ametxetatik dator, bere inspirazio, osongi. Dreaming. TikTok ala Instagram? Orain TikTok. TikTok? Nire ustez. For fun. Euskaraz abestu, ala euskaraz hitz egin? Orain hitz egin, baina etorkizunean inglesez bestea uste dut. Baina horregatik, I think it will be the same with euskara. Ingelesarekin nahiago zu abestu hitz egitea baino, eta etorkizunean. I love singing in English, speaking English, and I think it will be the same for euskara. Euskal Herriko elikagai bat, jateko zerbait. Nire ustez, arrainia plantxan getariako. Hombre, lekuenera zoaz, bai. Piramida tontorrian dago. Hamburguesaren ondoan? Hamburguesa hemen dago. Arraina plantxan, getariako arraina plantxan. Ados nago zurekin. Atop. Vale, estatu batuetako zure kantari famatu bat, edo zuretzako referentzia den norbait, eta euskal artistaren bat, euskal artista estudia esan duzula? Estatu batuetan asko badaude. I think my music is most influenced by the Beatles, Radiohead, Elliott Smith. Beatles, Radiohead, Elliott Smithen bitartez dagoela oinarritua bere musika? Yeah. Eta Euskal Herrian Mikel Laboa nire estilua da. Kantuatora izan da. Eta Benito Lertxundi ere bai. Baina I don't listen to them. Ez ditu entzuten, baina uste du bere estilokoak direla. When I listen to Basque music, I'm listening to Chill Mafia and Chill Mafia. I just I love to feel it. It's fun for me. I love it. Gustatzen zaio estilo hori, Chill Mafiaren estiloa. Eta bukatzeko hitz bakar batean definitu beharko bazenu zure burua, zein hitz aukeratuko zenuke? Irrigarria. Surprising. Harrigarria, hori da, barkatu. Ba, bueno. Harrigarria. Scott Zúñiga harrigarriarekin agur emango diogu gure podcastari. Eskerrik asko gure eratortzeagatik Donostiatik, estatu batuetatik. Eta eskerrik asko ni gonbidatzeagatik.
zuri. Eta plazer bat izan da zuen izatea, plazerra kontzertua elkarrekin egitea, zoragarria, eta, Prest bueno, laster arte. Laster Hemen egongo arte. gara, zure etxea izango da ere, Eskerrik Klasika asko, Eskola, mila así que esker. nahi duzun arte. Mila esker. Oso ongi. Listo. Bukatu dugu. Ongi, gustora? Ongi? Oso ondo, barkatu batzuetan zaila da luz Ez kezkatu. baina esforzoa egiten dut. Oso ongi ari zara. Scott, oso ongi ari zara. Biste bat.